Lehenengo galdera zuzenduko izuet, internet sortu zenean ahots batzuk paperaren desagarpena iragarri zuten eta aurrerantzean egunkaria pantalla batean irakurriko genuela esan zuenik ere bada. Baina gaur egun oraindik errealitate bada papera kontsumitzen dugula eta beraz galdetu nahi genizuena da zer gertatu den iragarpen haiekin nolakoa den gaur egungo egoera. Ez dakit gain behera, baina aldaketa bat seguru sumatu behar duela paperaren munduak. Eta hemendik aurrera oraindik nik uste dut ba velocidade handiagoarekin gertatuko dela hori. Eta urrutiegi ez dago joan behar ikusteko adibideak, ez? Interneteko 10 urte hauetan euskarazko adibidez aldizkari literario paperezkoak desagertu dira. Eta ez da gehiago sortuko. Iruditzen zait, zaila iruditzen zait beste aldizkari literario bat sortzea, eta aldiz, hoien lekua hartu dute blogerako publikazio batzuk, Bazka edo Bolgako batelariek, ez? Adibidez. Ramon Salaberria, irakaslean, Nafarroako Unibertsitatean, eta gogoratzen dut, honek komentatzen zuela, inoiz baino gehiago irakurtzen dela paperean. Kontua dela, doako egunkariak dira asko igo direna eta ordainekoak aldiz jetxe egin direla, ez? Reflexio interesantea iruditu zitzaien zen datuetan oinarrituta zegoen eta berak esaten zuen doako prentsak gora egin du, ordainekoak bera egin du eta egia da baita ere Luisek esaten zuen moduan kontsumitzeko modua asko zere ezberdinagoa dela, ezta? Euskararen kasuan, gainera, doako egunkaririk ez dago eta egunkari bakarra daukagu. Beraz, nik uste dute, gauzaz, diferentia dela. Baina ikuspuntu hori hori interesgarria iruditu zitzaidan. Bueno, nik aipatuko dut batez ere, estadistikak, esaten duten, adibidez, hilabete honetan horren inguruan bi txosten argitaratu dira eta batez ere Financial Times egunkarian eta baita ere KPMG enpresak egin duen txosten batean eta txosten horretan aipatzen da nola gaur egun ja internet paperaren gainetik dagoela ja. Orduan paperaren gainetik, telebistan gainetik eta erretean gainetik, KPMG. Hori da. Bueno, ni ustez gaur egun telebista oraindik interneten gainean dagoela, baina gero eta diferentzia hori pizkanaka murriztuz doa. Baita ere, aipatu behar da, estadistik baita ere OJ-ek esaten duena. Gero eta prentsa idatzea gero eta gutxiago saltzen eta irakurtzen dela, eta prentsa idatzi, prentsa digitala, gero eta alde hori gero eta txikiago dela. Orduan, nire ustez, nire beti prentsa ohitura daukat paperean irakurtzeko. Askotan interneten titularrak edo irakurtzen ditut, eta batez ere azken ordua interneten bidez irakurtzen dut, baina ohitura hori ohitura aldatu behar da. Bueno, nik uste dut ez dagoela beste komunikabidei begiratzea baino, ikusten baditu gure inguruko egunkari eta aldizkariak eta jadanik ez dira ez egunkari ez aldizkari, dira bideoa eskaintzen dute, eskaintzen dituzte audioak, batez ere estatu batuetan eta horrela, hainbat aldizkarik inkluso erabaki dute beraien publikazioa bakarrik internetera pasatzera eta hortik diru ateratzea, eta batez ere bilakatzen ari diren gauza bat da denda batean. Zin fian, gara edo berri hartzen badugu, egunkari bat baino denda bat da. Egunkari bat izanik ere, baina denda bat edo hori ikuspegi ere badago, ikuspegi hori. Eta ni pentsat, alde teknologikoa bat edo aztertuz, eta batez ere paperearen interakzioa oraindik oso, hau da, zu paper bat eskuetan hartzea hori oso balioetxia dago, ez da berdina pantaila baten aurrean jarri, edo paper baten jarri eta horrendik belaunaldi batez, baina, bueno, batzupe hainbat urte pasabarri dira, hori zerbait antzeko topatzeko soluzio teknologiko bat hori albidezten duena, eta horrek bai ekarriko duela, nire ustez, dirruzioa, hau da, gaiuren bat albidezten duena,
paperak ematen duen mugikortasun hori eskuratzea. Izan daiteke dispositibo egoki bat edo papel digitala edo baina bueno, hori baita urte batzuetan igaroko da. Baina momentuz hori da. Behar bada orain, nik uste dut orain, behar bada bai esaten zen gauza hori gertatzen ari da, baina gertatzen ari da era pausado batean edo. Bueno, orain arte hitz egin dugu papera eta interneten arteko erlazioaz edo batak besteengan zer suposatzen duen. Baina nahiko nuke pasa pixka bat ezaugarri multimediataz hitz egitera. Hau da, argi dago azken urteetan, pare bat urteetan esango nukenik, gero eta ohikoagoa dela esaterako interneten bideoak ikustea edo audioak entzutea. Nola uste duzue eragingo duela edo eragiten ari dela internet bai telebistarengan edo baita ere irratiarengan. Nolakoa uste duzu izango dela zentzu horretan etorkizuna. Agian zuzeagokiena lontzo azteko honekin zuzatu zelako medio multimedia batetik zentzu horretan. Nik gogoratzen dut ITV Digitalak New Yorkeko konsulta batek ikusi zuenean komentatu egin zigun. Eta zuek zer izate unkari bat egiten, ez altzate zuek telebista bat edo errati bat, ez? Zer izate hor testui horren besteko garrantzi ematen eta argazki eta horrek zer pentsatu ematea izu, baina egia da beste gru batzuk ikusi goratzu ABC Kate Amerikarrak egin zuela justu jauzi hori. Osea, testutik erabateko bideo dimensiora, ez, pasatzea. Eta nik ura ikusi zuenean, pixkat, egia esan, beldurtu ninen horrek, batez ere behar bada okero honaiteke, baina onelako eredu batera basoaz, hola, zuzenean, besterik gabe, egiten duzu, segurako mosketa egiten duzu, hau ginen, eta hau izango gara hemendik aurrera, justute jendeak ebukela momentuz ulertuko. Egia da gero eta gehiago eskatzen dela bideoa, hori argi dago, eta gero eta obedio biak, baina oraindik ere testuak ikaragarrizko garrantzia duela, ezta? Eta hemendik aurrera, ba, bideoen mundu guztiak esaten zuen 2007, bueno, mundu guztiak, batzu entzun dien, 2007 izan gazala, bideoaren urtea, YouTube-en historia zelatan, ikustu dut 2007 urtea pasatu indala, eta nik bintzat ez dut horren beste egirri, bai, zabaldu indala, ikara harri, baina ez da izan sekulako zera, zabalkuntza, eta behar bada datorren urtean horren guan, ja, mundu guztia bere gehienok gure etxeetan behar basalako konexioa ditugunean, behar bada hori izango dela momentua. Komentatu dugu, azpimarragarri moduan, sozializazio prozesu bat eman dela interneten azken urteetan, baina baita ere zenbait ahotsek esaten duten moduan errealitate bada gero eta bueno, begirale gehiago daudela aktiboki parte hartzen dutena, baina uste duzu benetan egoera hori dela? Hori argi dago ala gala, Euskal Herriko grafikoetan eta Alabamakoetan berdin, ez? Izebergaren deskubrimentu hori, horrein dela hilaretu batzu ikusi momentan argitaratu zen, eta, bueno, sekulako notizia balitzu bezala, bueno, postazarren da guztiak horrela funtzionatu dute, horrein dela mar urtetik ona. Baina, beste alde batetik, gaur bezain beste jentek ez du euskaraz idatzi sekula. Gure euskal idazlez beteta dago internet. Esan nahi dut, publikoki idazten duen jentea, gatxea jarriko dituzte ondo edo gaizki eta kontatuko dutena eguko du interes minimu bat edo ondia edo batez, baina hau datu objektibo bat.